Eusko ikaskuntza, jakitez. Kulturarloa Euskal Herria irratian. Kulturgintzaren astez asteko ahozko aldizkaria. Aho belarrirakoa dena esaten hasita. Hemen Euskal Herria irratian eusko ikaskuntzarekin batera egiten eta prestatzen dugun saioa da aldizkari hau kulturgintzarekin konprometiturik. Gaur erlijio tokiak norenak ote. Horren barrenian, Mikel Arranbe bere eta Inazio Azkoagak joan den eunean, hemen Iruñan, eginiko saioan esandakoetatik, bada bi apezauen, eta bat Mikel Arranbe bereren hitzalditik zenbait pasarte adituko ditugu. Izan ere, oain egun gutxi eginda hemen Iruñan, zazki martxoaren 26an, lan saio bat, jardunaldi bat, galdera bati erantzuna bilatu nahirik, Nafarroko erlijiotokiak norenak. Udako Euskal Unibertsitateak antolaturikoa eta Nafarroko gizarte honetan azken hilabeteotan sumatzen den ardura eta kezka bati erantzuna eman nahirik. Lan saioa o planteamendu interdisciplinarioa eta aldi beran ere perspektiba desberdinak bilatuz eginda eta gauzatu da. Horrela esate baterako Nafarroko ondarearen defentsako plataformako kideak izan dira, Nafarroko ondarea herriarena dela defendituz. Izan dira ere unibertsitateko irakasleak edota zuzen bidean adituak. Eta izan dira apezak, Elizaren planteamenduaren defentsa egin dutenak, zehazki Mikel Arranbe bere eta Inazio Azkoaga. Mikel Arranbe bere Uarte Arakilgo apeza da baita San Miguel Santutegikoa eta beraz izen bera daraman kofradiako apeza. Ondarea norena, Elizak bere izenean inskribatu ditu azken urteotan, hemen Nafarroan, Elizak ezezik, bai ermitak, baina baita apezetxeak ere. Izkutuan egindu edo behintzat inor ohartu gabe, eta oain aldiz azken hilabeteotan erreakzio bat sumatu da, udaletan eta gaiari arreta eskaintzen ari dira. Mikel Arranbe berek historian atzera egin zuen Elizak nola iraunduen eta zeren jabe egin den erakustera. Argumento historikoak ez dagokigu guri erabakitzea, Nafar gizartean egun dagoen debatean, alegia Elizbarrutiak eginiko inskripzio eta immatrikulazio hoiei buruz ze argibide eta ze justifikazio eskaintzen duen, baizik dokumentazio gisa entzutea. Izan ere, Elizaren historian jakingarri diren oharrak eta datuak ezagutzera eman dizkigu Mikel Arranbe berek. Bi instituzio, gizarte zibila alde batetik eta beraz kontzejua edo udala eta bestetik Eliza. Elizak bere zergak ditu, bere arauak, bere zuzenbidea. Diezmoak eta primiziak hoietxek dira Elizaren zergak, zerga eklesiastikoak. Bi komunitateren partaide izan da jendea aldi berean, gizarti zibileko partaide eta kristau elkartekoa. Bi erakunde, bakoitzak bere zergak, bakoitzak bere zuzen bideak. Mikel Arranbe bere. Amarrenak eta primiziak oso garrantzia handia dute zerga mota hauek. Urteak aurrera joan ahala, parrokiak bere sostengurako gisa ezberdinetako laguntzak jasotzen zituen kristauen-gandik. Estola eskubideak, limosnak, donazioak, herentziak, fundazioak, parrokiak gainera amarrenak eta primiziak jasoko zituen. Amarrenak frutuen eta aberen 10% ziren, eta primiziak lehen frutuak. Gutxi gorabehera 40 aletik bat.
pagatzen zen primizian. 40 aletik bat, hau da, frutuen 5,5, 2,5 barkatu. Amarrenak eta primiziak, bi zerga mota, elizarrek elizari ematen zizkiotenak. Amarrenak apezen mantenurako izaten ziren, primiziak berriz elizen gastuetarako. Hori dela eta parrokiek bere artxiboetan bi gisatako kontu liburuak izaten dituzte. Edozein parrokin ikusi dezakegu hau. Edozein parrokira joaten baldin bazeate, bertako artxiboan bi liburu, sakramentu liburuetaz gain, hau da bataio liburuak, ezkontz liburuak, eta bar, horietaz gain beti ekonomi liburu batzuk izaten die. Eta bi motatakoak dire. Alde batetik, tasmia liburuak. Horietan, amarrenak nola jasotzen eta partitzen ziren idazten zen. Amarrenak apezen mantenurako. Bestetik berriz, fabrika liburuak. Hauetan, primizietatik jasotakoa anotatzen zen eta tenpluan egindako gastu guztiek, obrak, konponketak, jantzi liturgikoak, ontzi sakratuak, ezkileak, irudiak eta bar. Eta momentu honetan, adibidez, artearen historia ikertzen dutenak, aztertzen dutenak, badakite ezinbestekoa dela jakiteko parroki baten ondare artistikoa nola sortu zen, nola pagatu den, ze artistek parte hartu duten, ezinbestekoa dela parrokietako artxiboak ikustea eta batez ere fabrika liburu hauek ikustea. Noski, baita ere, datu batzuk atera daitezke udaletxetako artxiboetatik, artxiboiek existitzen direnean, baino joaten baldin bagera fabrika liburuetara, hortxe bilatuko dugu kasu gehienetan informaziorik handiena, parrokian, ez udaletxean. Zerga hauen jatorria zein da? Israelgo herrian aurki daiteke jatorri hau Itun Zaharreko Lebitiko eta Deuteronomio liburutan, hain zuzen, Moisesen legean. 3. mendetik, zerga hauen adibideak topa daitezke, toki gutxitan egia da. Hasierako eliz barruti zaharretan, Erroman eta ekialdeko zenbait elizetan 3. mendean. Geroxeago, bisigodoen garaian, badakigu mezako denboran eliztarrek amarrenak eta primiziak eskaintzen zituztela elizetan. Baino etzien nahita nahiezko zergak, beren borondatez nahi zutenak egiten zuten. 12. mende hasieran bitarten, erreforma gregorianoan ondorioz, elizarentzako amarrenak denentzat, eliztar denentzat nahita nahiez ordaindu beharrak bilakatuko dira. Hain justu ere, honako produktuen amarrena ordaintzen zen. Baratzeko produktuena, zerealena, arduarena, frutuena, argizariarena, eztiarena, aberena, artiliarena, gaztarena, hegaztiena eta bar. Betire, elizaren amarrenak ez ditugu izen bereko beste zerga zibilekin nahastu behar. Askotan, diezmo amarrena hitza horrekin beste zerga zibil batzuk baitare izendatzen dire, baina hau da, amarren eklesiastikoa. Zerga hau eliztarrek elizari ordaintzen zioten. Horregatik, musulmanek eta judutarrek, naiz eta herri bereko biztanlek izan, ez zuten horrelako zergarik ordaindu beharrik. Bakarrik kristauek pagatzen zituzten zerga hauek. Eklesiastikoa zelako, zerga hau lege eklesiastikoak arautzen zuen. Esate baterako, Liongo 2. kontzilioak 5 urtez amarrenak 2 aldiz ordaintzeko aginduzun modu hortan gurutzada bultzatu ahal izateko. Da, esaten dena, el rediezmo, amarren doblea, rediezmo. Elizbarrutian ere, sinodo ezberdinek arautu zituzten zerga hauek. Hala nola, Iruñan, Barbazan apestikoaren sinodoa, 1354, edo Cesarini kardenalarena, 1531. Aro modernoan, 1580ko Iruñeko sinodoak arautuko ditu amarrenak 19. mendera arte. Sinodontan adierazten da Elizbarrutiko persona guztiak, kristauak, jainkoak emandako frutuen amarrena eman dezatela.
Beraz, diezmoak edo amarrenak eta primiziak, hoien berri ezagutzen ari gara gaurko kultur arloan. Mikel Larranbe bere da, hizketan ari zaiguna. Joan den eunean hemen Iruñan, UEUk antolaturiko jardunaldian esanak. Primiziak, Elizaren zerga hoiek nola kudeatu eta zertarako baliatu. Besteak beste, noiz eta nola hasi ziren apesetxeak egiten. Mikel Larranbe bere. Bestaldetik, 1590ko sinodoak zioen primiziak oso-osorik parrokian ordaindu beharra zirela. Primizia administratzeko baitare primiziaren etxea eta primiziero edo mayordomoak sortu ziren. Gure herrietan garrantzia handiko personajeak izan ziren. Beren lanak oso garrantzikoak izaten ziren gure herrietako eguneroko bizitza xumean eta sentzilloan. Sinodo horrek berak eskatzen zuen 2 mayordomo izatea parrokia bakoitzean, bata eliz gizona eta bestea sekularra, elizen ondasunak defendatzeko. Mayordomoi soldata eman behar zitzaien eta elizen ondasunak gastatzeko ezinbestekoa zen apezpikuaren edo bikario nagusiaren baimena. Parrokietako liburutan azaltzen dena da, udalak ez beste inor ezin dula deuse hartu elizeko primiziatik, ez bazen elizeko autoridadeen baimenarekin. Hau da, apezpikoa edo bere ordezkariak eta gaineko autoridadeak. Mayordomo hauek apezpikoari edo bere ordezkariei eman behar zizkieten primizian gastuaren kontuak. Kontu emate horietan, nahi izan ez gero, herriko ordezkariak presente egon zitezken. Gero aipatuko dugu, askotan egiten da nahastu, ze egia da primizian zaintzan edo primizian administrazio lan horietan, herriek askotan izaten zuten beren ordezkariak eta beren presentzia eta beren eginkizuna, baitare elizaren enkarguz. Eta gero patronatoa azaltzerakoan esplikatuko dugu pixko bat zergatiken. Baina horrek ez du esan nahi primizia herriak, esanuke udalak manejatzen zunik. Hortako behar da zehazki estudiatu parrokietako liburuak. Parrokien obrak eta konponketak normalen primizien bitartez ordaintzen ziren. Batzutan izan daiteke udalak zerbaiten laguntzen dula, diru bat ematen dula, edo obra bat bultzatu nahi dula baitare. Baina azken mendetan zehar, hartzen baldin badugu, 16. mendetik 19. mende bitarte, gastu gehienak bilatuko ditugu, aurkituko ditugu, fabrika liburutan, parrokietako fabrika liburutan, eta primizian zeakin diruaken gastatua dena. Baitare, sinodoak, aginduzun eliz bakoitzean sakristaua egon barko zela eta primizietatik ordaindu behar zitzaiola. Primiziak pagatzen zuen sakristaua. Aldi beren aginduzun sinodoak abade, erretore edo bikarioak etxe parrokialean bizi behar zirela, nahita naiz. Badakizue, garai baten, askotan igual, apeza herriko parrokoa zena edo herriko parroki baten kargua edo titulua zuna bizitzela kanpoan. Eta askotan igual atzerrian. Basten zen baitare gauza bera obiskoekin. Iruñeko obiskoa igual Erroman. Eta Iruñera inoiz etorri gabe. Garai hartan 16. mendean Trentoko kontzilian ondoren gauza hauek egiten dire zuzendu eta apezek herrian eta etxe parrokialan bizitzeko beharra dute, legez. Eta horretako, eta esanuke, apezetxerik etzen lekuetan, edo gaizki zegoen, apezetxe hori gaizki zegoen lekuetan, etxe hori egin behar zela, aginduzun sinodoak, primizien diruz ordainduta. Nik abiez hori ikusi dut, nire parrokiko, Uharterakilgo parrokiko kasuan, parroki liburuan, hor ederki azaltzen da prozesua. Urte askotan ez da apezetxerik. Eta ardun primiziatik pagatzen zaio apeza bizi den etxean errenta. Errenta pagatzen du primiziak, parrokiak. Baina, momentu baten ja, eraikitzen da, egiten da parrokiko etxea primiziaren kargu. Primiziaren kargu. Bai, bueno.
Baita ere, sakristauaz aparte, por ejemplo, nire parrokiko liburu horietan, azaltzen da nola pagatzen zuten organista. 18. mendean eta handik aurrera, nola primiziak pagatzen zuen organista. Baita nola egin zuten organoa, eta bar. Historiara joaz, beraz, aspaldiko denboretara, elizak dauzkan eskubideak azaltzeko eta defenditzeko, gerora gertatuak 19. mendean eta 20. horiek dira, eta gainera beste aitorpen bat ere bada, Mikel Larranbe berak egina. Pensatu dezakezue, oso egoera diferente sortatzen diela parroki diferentetan eta herri diferentetan. Kasu bakoitza aztertu behar da zehazki. Pisu bat hau herri bakoitzeko eta parroki bakoitzeko historia ulertzeko eta eliza nola egin den eta ondasun horien jatorria eta mantenimendua nola izan den jakiteko. Kasu asko daude. Gaia ez da noski horre agortzen gehiago ere bada eta beste posizioak ere badira. Baina gaur hortxe, aditu dugu, elizaren posizioa, honako debate honetan Nafarroko erlijiotokiak enorenak. Mikel Larranbe bereren esanak aditu ditugu. Jakina, gai adi erantzuna emateko, historia ez ezik, zuzen bidea eta ziurenik beste disiplina batzuk ere landu behar dira, jadezagun etika edo estetika ere, eta beraz itzuliko gara eta beste une batean eta geure kulturalo honetan berean adituko ditugu ondariaren defensaren plataformako kideen esanak. Kulturarloa egin dugu, hemen Euskal Herria irratian kulturgintzari buruzko geure hau belarrirako aldizkaria Eusko ikaskuntzarekin batera egina. Eusko ikaskuntza, jakitez.